Bueno, kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri Gaizka Garitano ekonomisten elkargora, ez? Mi esker gonbidapena onartzeagatik. Oin protokoloak agintzen du nik zu aurkeztu behar ziaitu dela, agian erresago izango litzake nik neure burua aurkeztea, baina, bueno, badakizue Gaizka Garitano gaur egun Eibar futbol taldeko entrenatzailea da, eta batez ere horregatik gonbidatu dugu, horregatik eta euskalduna dalako. Noski, baina, bueno, futbolean, euskal talde nagusietan eta hemendik kanpo ere, karreratxo bat egin eta gero, entrenatzaile bezala ere, bere lanak eta hainbat taldetan egin dituna, ez? Zergatik gonbidatu zaitugu, igual pentsatuko zenuen, ekonomisten dei bat arraroa dela, ez? Baina, bueno, gaur egun, geroz eta bistakoagoa da, pixkat soft edo suabe deitzen dituzten habilidade horiek, ez? Jendetasunarekin, talde gidaritzarekin eta lan taldeen manejoarekin zerikusia duten habilidade horiek, geroz eta garrantzitsuagoa dira hainbat lanetan eta ekonomisten lanean ere bai, ez? Eta, bueno, pentsatu genuen euskara komunidadean, aukera izan zilekeela, esperientzia berezi xamarra duzen aldetik, ez? Pixkat, futbol entrenatzaileak talde gidari edo zareten aldetik, aukera izan zilekeela, zeu gonbidatu eta pixkat, errepaso bat egiteko nik galdera batzuk plantatuko izkizut eta, bueno, zeure arabera, ikusiko du noa eramaten gaitun elkarrizketak. Lehenengo eta behin izango litzake, bueno, zeure jardunean, lehenengo futbolari bezala abeatu zinen, eta denborarekin egin duzu, pixkat, zelaiaren kanpokaldera edo aulkitxora, ez? Noiz hasi zen entrenatzaile hori ernetzen zugan? Betidanik eduki duzun joera bat da, edo gerora sortutako zerbait? Bueno, arratsaldeon lehendabizi, eta, bueno, betidanik izan dut hori, ez? Buruan, jokalari nintzenean oso argi neukan entrenatzaile izan nahi nuela etorkizunean, eta, bueno, nik kazetaritza ikasi nuen, beraz, letratakoa naiz ekonomista, baina, bueno, naiz eta kazetaritza ikasi baneukan buruan, 3 urte ikasi behar zirela, 3 edo 4 urte entrenatzaile izateko, eta, bueno, 25 urte nituenean, atera behar ziren tituloak, buruan neukalako, behin futbola utzita edo nire azkenengo urtearen ondoren segituan hasiko nintzela pixkat mundu horretan, ez? Eta beti erakarri izan nago asko jokoak, futbolak, eta gero baita ere, zuzentzea talde bat, edo, bueno, horrek ere erakarri nago betidanik, ez? Taldeen gidaritza azken finean nahiko gauza konplexua da, ez? Eta hori, nik uste dut hemengo gehienok modu batera, ez futbol taldeak bakarrik, taldeak oro har. Eta, bueno, zuen kasuan gaina oso bistakoa da, ez? Badago errendimentu altu bat, edo exigentzia maila altu bat behintzat, eta jende arruntarentzat askotan ulergaitza izan arren, motivazioa, ez? Motivazioari eusteko, baliabide batzuk, arrazoi batzuk, edo zein dira zure ustez gakoak? Osea, talde bat gazteleraz entxufatuta esango lukete, esango nuke, bueno, ez? Bueno, ez da sekretu bakar bat, edo gauza asko dira, ez? Azkenean pertsonekin bizi behar gara, eta hori da garrantzitsuen, ez direla jokalariak, baizik eta pertsonak dira, lehen da bizi, ez? Eta danak tratatu behar dituzu modu ezberdinean, ez? Baizik eta bakoitza modu batera euran rendimendua ateratzeko bakoitza tratatu behar duzu modu batean, ez? Lehenengo ezagutu egin behar duzu pertsona edo jokalaria edo ez bakarrik ezagutu futbolari bezala, baizik eta pertsona bezala, ez? Non bizi dan, ze pasatzen zaion burutik, ze momentuan dagoen bere bizitzan, jokatzen, eta horretarako elkarrizketak izan behar dituzu eurekin, ez? Eta gero pixkanaka danak bide batera jarri, talde lan bat egin, eta hori da pixkat gure sekretua, ez? Prozesu hori beti oso luzea izaten da, ez da erreza 20-25 jokalari hartzea eta bakoitza toki batetakoa izaten da normalean. Tokatu izan zait baita ere adibidez La Coruñan nengoenean 14 atzerritar eukitzea talde batean, eta 7 edo 8 ez zutenak erderaz hitz egiten, orduan koheksio hori lortzea zaila da, denbora behar da, eta hor dago gaur egun pixkat sekretua, ez nola talde bat lideratu, eta nola danak hartu, eta nola danak jarri, motibatuta danak helburu batera
zuzenduta, ez? Eta esate dizut hori ez dela ez zaigu errez egiten, ez? Zaila egiten zaigu, ez? Igual, kazetaritza ikasketak baino, psikologiakoak egokiagoak ziren. Askoz gehiago. Beitu, askotan, galdetzen digutenean zer da garrantzitsuagoa, ez? Guretzat, adibidez, taktika, metodologia, entrenamentuaren metodologia, gauza asko daude horrez buruan eduki behar dituzunak futbol talde bat zuzentzeko, baina behar bada gure buru hauste handienak dira pertsonekin, ez? Nola lideratu talde bat eta psikologikoki nola jokatu, ez? Jokalari horiekin, egoera zailak kudeatu, elkarrizketa potenteak eduki jokalariekin, eta guzti horrek kentzen digu denbora gehien, ez taktikak, ez partiduen planak egitea, ez entrenamientuak berak, metodologiak berak, baizik eta pertsonak, psikologia, eta guzti horrek kentzen digu denbora gehien, ez? Zergatik, ze gaur egun ezagutza danok daukagu. Internet, informazioa, esperientzia, ikasketak danak, suposatzen dut, enpresetan bezala. Gaur egun, gaitasun horiek danak daude eskuragarri. Ezagutza jende gehienak daukagu gaur egun. Esperientzia ere bai, zerk egiten du aldea, talde bat aurrera eramateko edo enpresa bat aurrera eramateko edo futbol talde bat aurrera eramateko. Nire ustez gaur egun diferentziekirik handiena dago konpromesuan, ze puntutaraino dauden zure langileak edo zure jokalariak konprometituta proiektu batekin, lider batekin, talde batekin, herri batekin aurrera egiteko, eta hor dago gaur egun behar hori, ez danak motibatuta egoteko eta helburu konkretu bat edukitzeko eta jakitea danak zehozegatik gaudela lan egiten, ez bakarrik diruagatik, zehozer gehiagogatik, ez? Horrek mugitzen du talde bat eta liderraren papera gaur egun hori da, talde horiek aurrera eramatea kohesio batetik hasita, ez? Ustez. Gero bueltatu gana pertsonetara, baina gogorarazi dit ekonomian munduan, enpresa munduan eta oin esaten dute, petroleo berria direla datuak. Eta datuen kudeaketa, esan duzu informazio asko daukagu, baina informazioa besterik gabe ez da erabilgarria, ez? Eta askotan hori, enpresa munduan mitzat, itzultzen dugu, datuetara ekarri, datuetatik ondorioak eta ze garrantzi dauka horrek futbol benetan, esan nahi zute? Asko. Gaur egun nik partidu baten ondoren eta aurretik analistak ditugu eta ordu asko sartzen ditugu analizi horietan eta horrelako totxoa daukagu, ez? Programa ezberdinak erabiltzen ditugu, Y Scout, Media Coach, eta bai partiduen, jokalarien, taldeen ezaugarriak ikusteko eta igual 250 horri, ez? Baina 250 horri horiek talde guztiak ditugu, entrenatzaile guztiak. Orduan, informazio hori danak daukagu eskuragarri. Hortik ezin dugu diferentzia egin. Baizik eta datu horien, pizkat nola zer hartu eta zer ez. Zer da garrantzitsua informazio guzti hortatik eta zer deusestatu behar dozun, ez? Eta hor dago pizkat gakoa, ez? Baina hori danak daukagu. Ezagutza, informazioa, baliabideak batzuk gehiago, beste batzuk gutxiago, baina gehienak baliabide batzuk ditugu, zerk egiten du aldea orduan. Danok badaukagu informazio berdina, prestaketa berdina, ikasketa berdinak, gaur egun pizkate aldea edo diferentzia egiten du, hori. Nola hartu langile guztiak edo jokalari guztiak eta konpromesu baten bitartez egon daitela lana baino zerbait gehiago. Ez ni lanean nago baino zergaitik zaude lan egiten, zertarako, ze konpromesurekin, zeinegatik zaude egiten hau. Ez, azkenean, zehozer gehiago ez badago horren atzetik, langileak bakarrik bagara, ez da lortzen helburuak edo irabaztea edo talde bat ondo joatea, ez? Uste dut nik, ez dakit. Datuei erreparatzen diezunean,
zerri jartzen diozu arreta gehiago, beste taldetako jokalarien datuei edo zerorren taldekoei? Baitu, ninaz letratakoa, baina total. Ninaz, gustatzen zait asko irakurtzea, eta nik, benetan esate dizut, eragiketa bat egiteko, edo zenbaki asko ikusten baitut batera, enaz kapaz ez da minimo bat ere egiteko. Osea, benetan, minimo bat ere, eta orduan, gaur egun, danak estadistiketan ikusten dugu dana, baina zenbakia dira gehienak, ez? Eta orduan, nik nire analistei eta hori beti esaten diet, gustatzen zaidala gehiago, datu horiek pixkat laburpen bat egitea, datuena pixkat, baina idatzita, ez? Laburpen txiki bat, guztiaz, ez? Azketan datuetan, ni pixkat galdu egiten naiz, edo adibidez, zenbakiak ez ditut hain ondo ikusten edo ulertzen letrak ulertzen eta irakurtzen ditudan bezala, ez? Eta orduan, gustatzen zait, baina bai ordu asko pasatzen ditugu datuen analisietan, ez? Ez dakizu zenbat datu dauden. Gaur egun futbol partidu bat aztertzeko, mila gauza txikitan datu guztia, datu fisikoak, datu teknikoak, espaziotako mantxak deitzen diogu guk, jokalari bakoitzak ze terreno okupatu duen, mila variante daude, mila zea, eta guzti horrek ikasi behar dira, ikusi behar dira, baina baita ere, datu guzti horietatik ni geratzen naiz, niri gustatzen zaizkidan datuekin, besteak ez diet, bestela zoratu egiten zara, ez. Gero hor badago kontu bat, igual enpresetan ez da nabarmena, ez, baina futbol taldeetan gertatuko da, ez? Jokatzen ez dutenak, ematen du, ez dute begibistako ekarpenik egiten, ez? Imaginatu, ordezko atezaina, ez? Adibide errexena jartzeagatik, ez? Baina oro har, nola egiten da, beste erabatea esango, enpresetan igual dago, lan ilunagoak daude, ez? Ez dutenak hainbeste saltzen edo kanpora begira, igual zaleak igandez ez du ikusten lan hori, eserita dagoelako aulkian, da igual ez du jokatuko. Nola mantentzen da motibatuta olako, lan zikin hori, lan beltz hori edo egiten nahi da? Hori da, azteko, ez duenak jokatzen asarratuta dago, hori fijo. Eta asarratuta dago nirekin gainera. Eta hori hola da. Eta hori da hola toki guztietan. Eta hori jakin behar da, azkenean ni batzuk aukeratu behar ditut, eta beste batzuk ez. Horrek esan nahi du, edo ni jartzen banaiz, empatia pixkat badaukat, zu sentitzen zara ezarela maitatua. Eta horrela da. Zure lehenengo sentsazioa da, ezaituenean aukeratzen, da nien naiz maitatua pertsona horregaitik, edo... Eta hori da, hortik hasi behar zara, ez? Eta, ez da erreza, ez? Gero nortasun ezberdinak daude. Batzuk badaukate talde konpromeso handiagoa, eta naizta eurak jokatu nahi izan, eta naizta pixkat erreta egon ez dutelako jokatzen badakite, talde baten inteligentziak ere asko egiten du. Ni talde baten barruan nago, badakite entrenatzaileak ezin dituela danak aukeratu, orain tokatzen zaitez jokatzea, gogorrago egin behar dut lan, ez, pixkat hori ere ulertzea, beste batzuk hori ez dute ulertzen. Bakarrik pentsatzen dute euren buruarengan, eta bakarrik nahi dute jokatu, ez? Askotan ere gero kontratuetan, eta hori ere aldea dago jokatzetik ez jokatzera. Hori nola konpontzen da, hori kudeatu behar da, eta hori da nire buruko minik handienak da hori, ez? Nola hitz egin, nola harremanatu ez dutenekin jokatzen, nola atera, nola mantendu motibatuta, nola harremanatu beraiekin, eta guzti hori mundu bat da, eta oso polita da, oso gogorra batzutan, baina niri da igual futbolean gehien gustatzen zaidana, gero eta gehiago gustatzen zait hori. Horretarako behar dut hobetzea ni hasteko. Osea, guzti hori ondo mantentzeko, bizirik mantentzeko, motibatuta mantentzeko, horretarako izan behar naiz ni ona edo hobetu. Zergaitik, habilidade batzuk eduki behar ditut, trebetasun batzuk eduki behar ditut, harremanak mantentzeko, naizta beraiek pozik ez egon, naizta beraiek desmotibatuta egon. Nik motibatu behar ditut, konbentzitu behar ditut, hitz egin behar dut beraiekin aurpegira, eta ez banaiz ona, edo ez baditut balore batzuk, ez banaiz zintzoa adibidez, ez badut benetan pentsatzen dudana esaten, habilidade batzuk eduki behar ditut, trebetasun batzuk,
batzuk berezkoak alditu danak euki, eta beste batzuk ez, eta ikasi behar ditu danak, ez? Eta urteekin ikasten dira, kagada asko egiten, edo askotan erabaki txarrak hartzen, edo elkarrizketa txarrak eukitzen, ikasten dozu, gauzak nola izan behar diren, gauzak hobeto joateko, ez? Lehen esan duzu jokalariekin hitz egin, ez, da behaiek ezagututa, edozein taldetan normalean egoten dira nolabait lider naturalak, ez futbolean bakarrik, ez? Berezko abildade batzuk dituztelako, talde gidaritzarako edo konpromiso handigoa edo hoiekin jokamolde bereziren badaukazu, esan dut, lider izaera hori gauza bada, beste gauza bat izango da sasoi puntua, ez? Ez oso liderra izan zaitezke, baina igual zaude jokatzeko, bereiekiko badaukazulako arreta bereziren bat edo norbait igartzen badiozu, lider naturala? Bueno, beti talde guztietan liderrak daude, ez? Laster konturatzen zara, zu ailegatzen zara talde batera, bueno, normalen nik ezagutzen ditut aurretik, baina zu ailegatzen zara talde batera edo enpresa batera eta laster dakizu nortzu diran liderrak, ez? Lehenengo niri gustatzen zait ikustea pixka bat, uzten diet, eta laster konturatzen zara lider naturalak, nortzuk diren, eta, bueno, eduki behar dituzu pixkat, ezagutu behar dituzu, eta beti jakin lidergo hori jarri behar dela beti taldearen zerbitzuan. Badaude lider oso onak eta beste lider batzuk ez direnak onak taldearen dinamikarako. Orduan, bueno, behar dituzu ezagutu eta pixkanaka moldatu, jakiteko, lidergo hori oso ona dela, eta zenbat eta lidergo hori taldean gehiago egon ni pixkat aparteago egon hobeto, niri gustatzen zait hori, taldeak bere kabuz joatea aurrera, eta ni pixka bat, niri ez zait gustatzen protagonista izatea, ez zait gustatzen bapez agertzea edo agindu gehiegi ematea, gustatzen zait pixkat moldatzea taldea eta aurrera joatea lidergo horrekin, ez? Nire lidergoarekin, logikoki, baina ez zait gustatzen ez da ere, hor egotea, baizik eta, bueno, dinamika hori egotea, ez da orduan oso detektatuta egon behar dira liderrak eta jakin nortzu diren, eta jakin lidergo hori jarri behar dela taldearen onerako. Batzutan lidergo hori joaten da norbanakoaren onerako eta ez taldearen onerako. Orduan hor aparte hartu behar dudala nik edo liderrak, ez. Aipatzen askotan, zenbait taldetan, oilar gehiegi dagoela, ez? Zakita edo jokalariek entrenatzailea bota dute, ez zuten gustoko eta olakoak... Bueno, baina ez da txarra oilar asko egotea. Horrelako gauza bat egiteko pixat oilarra izan behar zara. Ez bazara, ez dakit, San Mamesen ateratzeko 40.000 pertsona dituzu, ikusten, ez dakit, Ipuruan edo beste leku baten, esatizu San Mames, handiena dalako edo... Oilarra ez bazara, oilar pixka bat izan behar zara, eta ez da txarra oilarra izatea. Asuntoa da hori jartzea taldearen onerako, eta jakin talde lan bat dela eta ez bakar batena, eta ni egon naiz talde batzutan non oilar asko zeuden, baina taldeak oso dinamika onarekin, eta beste batzuk oilar oso gutxirekin, oso talde nik esaten niena egiten zuten dana, oso humilak, oso langileak, baina nortasun falta askotan, ez? Danak oso langileak izatea, danak, nik esaten badiet arantza joatea, danak arantza, ez badago jendeak aurre egiten dizuna erabaki batzuetan, askotan konflikto batetik taldea ateratzen da. Konfliktoa ez da beti txarra, ez da ere, ez? Konfliktoaren bukaeran, baldin eta konfliktoaren bukaeran, gauzak adostu baditugu berriro aurrera egiteko, ez? Orduan, nik eduki ditut taldeak oilar gutxirekin, oilarrak falta zirenak, ez? Eta beste batzutan eduki ditut, oilar gehiegi, ez? Denetarik, ez? Badago kontu bat, enpresetan eta aldaketak ematen dienan, ez? Aldaketaren kudeaketak sarri, nire hau nire impresioa da, baina aldaketarekin gustora ez dagoenak, enpresa munduan eta kritikatzen du askotan komunikazioa. Aldaketa hau baino ez da behar bezala komunikatu edo. Garrantzia handia ematen zaio moduari igual, formari baino, ez?
edo, bueno, sakoneko kontu horri baino. Horri buruz, komunikazioa nola egin, osea... Total, garrantzitsuena. Zu pentsan ni goizero, hasten gara normalean sesioa bideo batekin, normalean talde guztietan, ez? Normalean egitegu bideo, goizean ikuste du bideo bat, ordu erdi, 45 minutu, gero gimnasio, gero zelaira, gero berriro gimnasiora, dinamika batzuk daude, ez? Ni beti goizero jende askoren aurrean hitz egiten dut. Nola ez da izango garrantzitsua zer esaten dudan, nola esaten dudan, nola nagoen ni, goizan beti ez nago berdin, batzutan nago umore honez, beste batzutan umore txarrez, beste batzutan ez dakize, nekatuta, hori jokalariak ikusten dute. Eta horren arabera, ni nola nagoen arabera, horren arabera, jokatzen dute eurepe bai. Orduan komunikazioa, taktika saltzerako orduan, partiduko planak azaltzerako orduan, momentu zailetan, komunikazioa gaur egun oso garrantzitsua da, eta gero ikasten da, ikasi behar dugu, komunikatzen ez da jaiotzen bat eta ja badaki komunikatzen. Ikasi behar da, pixkat nola jarri, nola hitz egin, hori batzuk badaukate berezkoa, eta logikoki klasean txikitan oso isila danak eta inoiz ez dunak hitz egiten eta oso lotzatia danak eta zaila izango da gero, baina ulertzezu, ez? Berezkoa badaukazu, baina gero ikasi behar da. Eta ez badakizu komunikatzen oso zaila da gaur egun, zehose talde bat eramatea, ez? Eta hor utz asko egiten ditugu guk, eta pixkanaka saiatu behar gara ikasten, ez? Gero ikusten dugu gero eta gehiago, eta gero kontutan eduki behar duzu, gaur eguneko gazteak, ez direla, gu egoten ginen 3 ordu bideo bat entzuten. Gure entrenatzaile bat etortzen zen, eta egoten ginen, bideoak, ez zeuden, 3 ordu, arbela bat, eta tipo bat, oihuak botatzen, 3 ordu. Eta denak geunden horrela. Orain gaur egun, zaude 25 minutu, eta nekatzen dira, normala, ze gaur egun informazio azkarra izan behar da, irudiak egon behar dira, bideoak egon behar dira, ez daude ohituta egotera kriston txapa bat entzuteko, ezin dira egon, deskonektatu egiten dute, beste aro baten gaude. Eta orduan informazioa eta guk nola zuzentzen dugun eta ezberdina izan behar da, ezin da orain dela 10 edo 15 urte bezala. Ze jokalariak ez dute aguantatzen. Bueno, ez jokalariak, ez nire alabak, ez inopez. Eta guk aguantatzen genuen dena. Egoten ginenean, 3 ordu, eta burua jaisten zuenak, entrenatzailea normalean oso despota izaten zen, ordukoak, eta egon behar zinen, eta gaur egun dena aldatu da. Eta orduan komunikazioa aldatu da, logikoki. Horren, futbola eta gizarte ez di hain ezberdin aldatu, ez? Hori, hau komentatu bezuna, gazteak piztuta edo harreta mantentzeko zailtasun hori, hezkuntzan oso asko aipatzen da, eta enpresetan ere maila batean gertatzen da. Komunikazio hortan, asko erabiltzen duzu berri txarrak emateko adibidez, banakako aurretiako komunikazioa, esan edet. Ez da, atezain bat aldatu behar duzu, beti jokatu duen bat, hori bi modu daude komunikatzeko, gorroto izango zaitu, baina lehenengo berari esan, edo taldeari edo ze... Bueno, ni naiz pertsona bateko zuzena eta ez hitz askotakoa, ez? Naiz ez ditut azalpen gehiegi ematen, baina norbaitekin hitz egiten dudanean, saiatzen naiz elkarrizketa potente bat eukitzea, eta hola jokatzen dut, ez? Askok leporatu izan diate ez naizela oso komunikatiboa, ez ditu dela azalpen gehiegi ematen, edo hori, ez? Baina, uste dut horrela hobeto dela, ez? Eta azkenean zeozer esan behar bada, izan daitela zeozer onuragarria eta benetakoa, ez? Horrela, hitz egiten gertu eta benetakoa, ez? Azalpenak ematea egunero, eske hau, eske bestea, askotan ez dut oso baliagarria ikusten, ez? Eta orduan, azkenean ni horrelakoa naiz. Eta gustatzen zait izatea horrelakoa, momentua, horrela sentitzen dudalako. Beste era batekoa bada ulertzen dut azalpenak egotea denbora guztia. Pixkat izan behar zara, zure izateko era leiala izan pixka bat, ez? Nire defektuekin ditudala 1000 milioi,
eta nire gauza honen bat ere ukiko dudala, ez? Baina... Ba, nik esan nahi nuzuen gehiago, komunikazio, claro, batzutan pentsatzen duzu, ez, empati ariketa batetik, bati berri txar bat eman behar badiozu, askotan leporatzen dizute, bapatean, aldean komunikatu ordez, igual, berarekin hitz egin, edo, gauza horrek asko behiratzen dituzu kontu egin. Bai, asko zaintzen ditut pila bat. Hombre, segun nortasunaren arabera, behar bada jokalari batekin joan naiteke zerbeza bat hartzera, eta hitz egitera, igual elkarrizketa potente bat eukitzeko, normalean gauzak ondo ez doazenean, edo nien nagoenean oso posi berarekin, edo bera ez dagoenean nirekin posik, edo gauza ez doanean ondo, edo danok euki dugu horrelako elkarrizketak, lagunekin, familiakin, langilekin, ez? Eta gustatzen zait, horren arabera, beste batekin egongo naiz 2 minutu, eta nire despatxoan, beste bat hartuko dut entrenatu aurretik, lasaiago dagolako, beste bat hartuko dut entrenatu ostean ezagutzen dudalako, eta batekin juntatuko naiz zelaian, buelta bat ematen, badakidalako handik gehiago aterako dudala. Nortasunaren arabera, batek badakit ez duela nahi nire azalpenik, eta minutu batekin beste batekin egon behar naiz ordu bete, horretarako ezagutu behar dut bakoitza, ez? Eta azkenean nire jokalariak ezagutzen ditut nire familia baino hobeto azkenean, ez? Bakoitzak zer behar duen edo taldeak zer behar duen, ez? Zer da zailagoa? Porroten kudeaketa edo garaipenena? Ez pentsa, behitu, urtekin konturatzen zara gauza ez doanean ondo, danak, batez ere euskaldunak, edo euskaldunak garelako, edo nortasunagatik, edo gauzak ondo ez doazenean, jendeak batu egiten da, eta ateratzen zaizu miltasuna, laguntza, empatia, dana. Gauzak ez doazenean ondo, ez dakit euskaldunen gauza bat da, baina, esatezu, benga, nitaz pizkataztu eta gaur laguntzera noa tokatzen zaidan tokitik, ez? Eta gauzak ondo doazenean, nire tokatu izan zait, nire momenturik txarrenak gauzak ondo doazenean, ez? Egoak ateratzen direnean, bakoitzak nahi du gauzak ondo doaz, baina, klaro, nigaitik doaz ondo. Dinot, bakoitzak pentsatu dezake, nik nahi dut hor agertu, ez fokoetan egon, eta ez nago, eta hor agertzen dira rokeriak, eta orduan ez doa beti nire esperientzia oso polit asko zuzentzen izan dira oso momentu txarra eta zailetan, ez? Askotan taldeak gehiago juntatzen dira momentu zailenetan, eta gauzarik politenak eta konpromesurik handienak taldeetan ikusi ditut gauzak txarto joan izan direnean, ez? Galtzearen alde ona orduan, ez? Garaipenak zeozer badauka ona galtzeak, zeozer badauka. Bueno, galtzetik asko ikasten da, ez? Irabaztetik baino gehiago, baino komeni irabaztea galtzea baino. Bueno, gero, pixa, zer eta nola, ez? Enpresa munduan da oso geroz da nabarmenagoa da, ez dituztela bakarrik emaitzak eskatzen, baizik eta emaitza horien nolakotasuna edo nola lortu dian, edo badaude nolabait garaipenez edo diru irabaziez haratagoko faktoreak, ez? Badago presio sozial bat, eredugarria izateko, erantzukizun sozial korporatibo bat emateko, irudion bat emateko, hori guztia. Hori ere heldu da futbolera, ez? Esango zenuke? Nabari duzu horren pixu hori edo? Baina, bueno, futbola ez da oso eredugarria, ez dugu esango, ez gara jarriko gu oso eredu bezala, ez? Futbolak baitu gauza honak, nire ustez asko, baina beste batzuk, ez. Eta ez dut uste eredugarritasun asko baloratzen denik, ez? Emaitzak dira gehien baloratzen dena, arlo ekonomikoa asko, ze proiektuak azkenean arlo ekonomikotik doaz eta interes handiak daude ekonomikoak, eta eskertzen da zehozer eredugarria ikusten duzunean, edo gestoren bat, edo pertsona bat ezagutzen duzunean eredugarri, edo jende asko dago, futbolean, baina dinot, futbola berez ez dugu jarriko gizartean gauza eredugarri bat bezala, ez? Ez, nabaritze dute nolako presio bat, ez dakit, futbol talde bat. Futbol taldeaz aparte, sortzen da fundazio bat, fundazio horrek zaintzen ditu, beste alor bat. Askoz gehiago zaintzen da orain, euskera, hizkuntza, eta zaindu behar da, baina gero eta gehiago kontutan edukitzen dira horrelako gauzak, laguntza sozialak, fundazioak,
Bai, adibidez, berdintasunaren gaia, ez? Berdintasunaren gaina, nesken futbola... Hor neukan azken galdera, pixka nesken futbolera bideratua zegoen. Nik daukat impresioa, nesken futbola toki batzutan ernetu dela, edo, lehendik beti egon den ze bat dela, eta momenturen batean, klub handiek edo batzuk pentsatu dute, nik nesken futbol talde bat eukin behar. Gaina hala da, ez da futbol talde bat da, nesken futbol talde. Osea, dago futbol taldea eta gero nesken futbol taldea, ez? Baina hori premi bat bezala sortu zaiela batzu, igual gehiegi sinetxik gabe, edo ezakitzuk impresio berdina daukazun, edo etorri dala bapatean, ez? Ezakit, azkenean etorri zanetik, azkenengo taldetan ni egon naizen taldetan asko zaindu dute hori. Egia da, nesken futbola ni egon naizen taldetan asko zaindu dutela, eta baina logikoki laguntza gehiago behar da, ez? Neskek ere gerturatzeko askoz gehiago futbolari batek kobratzen duenera, telebista bai berrietan, bai partiduak emateko aukera horietan, eta hor asko dago hobetzeko eta laguntzeko, eta guzti hori pizteko, ez? Baina ni egon naizen taldetan egia da, kriston garrantzia eman zaiola azken urteetan horreri, eta egon direla momentu hobeak, txarrauak, ematen zuen aia, gero gelditu egiten da pixka bat, ze ekonomikoki oso zaila diru iturriak ez dira berdinak, ez da ere, igual telebistan ez dutelako hainbeste ematen, igual emango balute jende gehiago joango zan edo ikusiko luke, ez dakit, ez dut ulertzen gehiegi hortaz, ez, baina egia da hor asko dagoela hobetzeko, ez, nesken futbolan eta nesken eskubideetan, eta nahiz eta asko egindan asko azkenengo urteetan, seguru oso gutxi izan dela, ez, egin behar denerako, ez. Ausartuko zinak esaten zer behar da, hortan... Zaila da, ez, lagun asko ditut, ez, futbolean atletiken egon naizelako, eta atletiken nesken edo Eibarren, edo Deporren, eta neska bati entzuten badiozu, eta esaten dizun arrazoiak, eta esatezu, bai, eske hola da. Eta gero entzuten badiozu presidenteari, edo esaten diru iturriak ez daudela inbeste pagatzeko eta hori, eta esaten ematen dizu arrazoiak, eta esaten zu, bai, eske egia da, eta nola... Eta orduan, ez, tanak daukate arrazoia, baina gero... Nik ideia bat emagizu eta ez komentatu. Nola diru iturri nagusia futbolean telebista dan, ez dira zaletuak, zelaira doazena, telebista dan, ez? Legez ezarri liteke futbol partida berdinak ematea gizonezkoak eta emakume. Osea, kuota bat, azkenean beste horrelako... Bai, azkenean guk ere konsumitzen ditugun gauza da ikusten ditugulako telebistan. Futbola gustatzen zaigu, baita ere, beti telebistan jarri dutelako, ez? Ez dakit, beste gauza bat jartzen badute, hortik tiratzen dugu, eta orduan, ez da lehenengo gustatzea eta gero ikustea, aldrebez da, jasotzea lehenengo, gero... Logikoki, horrek asko lagunduko luke. Ez dauket, patentatzeko asmoik idea. Ez, ni ere naiz aditua horretan, enpresa munduan. Beste hainbat alorretan nola ikusten nahi dian kuotak, ez? Administrazio kontseiluetan, parekidetasuna, zuzendaritza zeatan, ez? Ikusiko zenuke, adibidez, emakume bat lehen mailako futbol talde bat gidatzen, o ezagutzen dituzu kasuak, ikustezu gertu dagoela momentu? Bai, zaitik ez. Ez dakit gertu dagoen edo ez, ez dago lehenengo mailan eta bigarren mailan ez dago kasurik, baina zehaitik ez. Oso logikoa ikusten dut, gaur egun edozein enpresatan, edozein zea gintzen baute, segaitik ez futbol talde baten. Arbitroak ere gehiago, arbitroak ja hasi dira sartzen lehenengo mailan, eta nire ustez ikusiko dugu, bai. Eta gainera oso ona izango da. Hor badauka itxura igual gizartearen pixkat atzetik. Bai, atzetik doa. Atzetik doa, oso harremanatuta doa, mutil bat izan behar dela entrenatzailea, ez? Dira, ez da, konplejoak edo hori, baina... Bai, gizatalde bada, azkenan ezaki gizatalde hori... Bueno, baina nesken taldeak gizon batek entrenatzaileak badaude, ez? Gizon batek zuzendu albadu nesken talde bat, zergaitik ez neska batek ezin du zuzendu mutil talde bat. Oso logikoa iruditzen zait,
pizkat atzeratuta gaude horretan, etorriko da hori, suposatzen dut, ez? Etorriko da, zagaitik ez, eta ona izango da. Oso ondo. Bueno, hau ez zian gutxi nik prestatuta neuzkan galderak, ez dakit hemen daukagun jendearen aldetik edo bestela internetez edo norbaitek bidali duen galderarik. Egia esan, bueno, esango denbora pixkat irazteko. Futbol mundu hori zenbait gauzetan arreta handia erakartzen duen gaia da, ez? Eta, hori adibidez, datuetan, baliabidetan, badauka igual enpresa bezala begiratuko bagenitu, badauzkan oihartzun aldetik ere oso handia daukana. Nei hori beti badauzka berezkotasun batzuk ere, ez? Enpresetan iraupen bokazio handiagoko proiektuak izaten dira askotan, ez? Futbola badirudi, etenak edo, batetik langileek edo jokalariek karrera laburragoa izatean ondorioz, entrenatzaileak ere ze esanik ez, egon dituzken gorabeherak eta bar. Baina tensio hori, epe erdirako lanik egiterik badago, eta hainbeste aldatzen den... Gero eta presa gehiago dago, gero eta hori ezinezkoa da futbolean, ez? Proiektuak eta gaur egun astero jokatzen dozu zure postua, gure kasuan, eta presak daude, eta emaitzak behar dira, eta ez dago pazientzirik, eta ez dago leku guztietan da berdina, ez? Eta nire ustez enpresa normal baten, ez? Alderatzen baduzu futbolarekin, askoz ere behintzat, ez dizut esango epe luzerako proiektuak, ze zailagoa da, baina denbora pixka bat eukitzen da, eta futbolean normalean ez. Ez dago astetik astera da dana, eta oso zaila da proiektu bat aurkitzea, pixkat pazientzia duena, edo ez da erresa. Igual emakumezkoen futbolean, hori errazago ikuste duzu? Behar bada. Presio gutxiago, arreta gutxiago daukan aldetik, eta igual izan dira. Bai, gauza okerragoak lehen esan dizudan, o zuk esan didazun bezala ditu, eta igual alde ona hori izango da, ez pixkat badagoela lan egitea proiektu baten pixkat denbora guzten eta hasten, eta behar bada gizonezko futbolean ez dago pazientzirik edo ez dago proiekturik, ez da epe ertainera ere, ez? Emaitzak behar dira lehen bai lehen, ez? Ondo, ez da egit hortik. Nik badaukat galdera bat. Enpresa bat zuzentzera zoaztenean, enpresa baten zuzendari egiten zaituenean, hobeto edo txarto egingo zu, baina zuzoi zara, zure bulegoan jartzen zara, zure lana betetzen dozu, eta, ez daukazuz inguruen 40.000-tik, igual 20.000 entrenatzaile frustrauzu, baina askoz begeiago dakizenak partidu horretan, eta zuk egiten dozun lan horren inguruan. Mundu guztizek dakizu baino gehiago. Eta zelan kudeatzen da hori? Ez da bakarrik entrenatzaile frustratu horren presioa da kazetariena ere bai, komunikabideena ere bai, ez? Badirudi batzutan, entrenatzaile batik gauzak ondo urteten ez pajakue, mundu guztiz edoiela egile, ez? Alde guztietatik gauzta jako zela bomba. Bai, suposatzen dut edozein enpresatan ere hola izango dela, ez? Beti jefea egoten da bazkaltzera zoazenean, danak ibiltzen gara rajatzen, ez? Jefeari buruz, hori leku guztietan pasatzen da, ez? Baina, nola kudeatu, bai, hori oso garrantzitsua da, ez? Norberaren barruak eta burua kudeatzea, ez? Batez ere gaur egun informazio asko dago, sare sozialak, eta hori jarraitzen duenak, ez dakit nik ez dute zer jarraitzen, ez? Baina hori da kudeatu, pixkat zure burua lasai egoteko, jakin, behintzat, balore batzuk euki jakiteko behintzat zuzena zaudela egiten, ez? Aldala hobeto urten edo ez, baina behintzat zaudela dana ematen, zu lasai egoteko zure buruarekin, eta gero, deskonektatu pixka bat baita ere, ez? Beste gauza batzuk egin, ez egon hain pendiente jenteak zer esaten duen, edo ulertu gaur egun gizartea horrela egina dagoela, jende asko dagoela, beti bestei begira kritikatzen eta hori bere bizitza bizi gabe, ez? Eta hori leku guztietan pasatzen da, eta hori da zailena zuk esan duzun bezala,
kudeatzea norberarena hori ez da erreza, ez? Hori da jefeak daukan parterik txarrena, ez? Askotan enpresetan ero ikusten dugu, jefea hobeto bizi da, gehiago kobratzen du, baina jefeak ere bere ardurak eta bere marroiak eta bere momentu txarrak pasatzen ditu. Eta bueno, hori da hor nahi dugu egon eta privilegiatu batzuk gara. Gero ez du balio kejatzea edo kritika jasotzen dituzunean, edo gauzak ez doazenean ondo, guk aukeratu dugu gure ogibide hau eta asko gustatzen zaigu eta bere alde txarrak ditu baita ere, ez. Hori, jokalariei ere gertatzen zaien batean oso esposizio maila oso handia da. Oso handia. Penalti bat utxe egin dezulako edo dena delakoagatik, ez? Langile arruntak, baino batez ere, kontutan izan da jokalaria normalean jende gaztea dela. Bai. Gaina lehen galdetu nahi zuen, zure ikasketak noiz zain, amaitu zen itun jokalari zinelarik edo gerora edo... Ez, aurretik. Hori da, irakasle garaian tokatu izan zait pixkat ez, futbolean da bilen jendea eta oso zaila da ikasketak eta futbola bateratzen, unegatik ez, presioa, eskakizunak eta gero, segun ze ikasketa mota ere, igual ez oso batera. Denetarik dago, egia da leporatzen digutela asko jokalari futbolari gehienak ez daukagula ikasketarik edo ez dutela ikasketarik eta denetarik dago, egia da asko ez, baina beste batzuk bai, gero ez da erreza 18, 19, 20 urte unibertsitatean zaudenean bidai pila bat dituzu, entrenamentu pila bat, azterketa bat daukatuzu eta ezin zara joan, lansaioa daukazulako, eta orduan ez da erreza karrera bat egitea eta profesionala izatea. Hori ez da erreza, baina, badago jendea egiten duena eta denetari dago. Horren ari da, Ainhoa Tirapukatea zuen liburuan pixkate agertzen da hori, ez? Eta, enpresetan ere oso ohikoa dian buru gaixotasunak, ansidadeak eta bar, pentsatzen dut futbolera ere iritsiko ziela. Pasada bat. Azkenean presiopean zaude. Bai, horregatik. Jokalariak oso espuesto daude, eta gu geu ez, eta orduan hori kudeatzea oso garrantzitsua da, eta ez da erreza, ez, askotan lotzen dugu dana diruarekin, ez, hori diru asko irabazten du, ez, aguantatuko du. Zer daukaz, ez dakaz erikusirik, ez? Jokalari bat, nahiz eta asko kobratu, egon daiteke kao, psikologikoki edo 1000 gauzagatik, ez da hori kudeatzea oso garrantzitsua da, ez, eta bai. Esango dizut gauza bat, uste dut gaurko gazteak eta hori badaukatela, pixkat puntu hori plaza gizonak edo direla edo ez dakit nola esan, badaukate hori bai. Gu ginen, gure garaian, jokatzen genuenean askoz ere langileagoak ez dakit, zuzenagoak, baina aldi berean gero ardura gehiago edo, ez dakizu, nola esan? Gaurkoak, pixkat, gehiago kostatzen zaie bidetik joatea, baina gero nahiko plaza gizonak dira eta ondo eramaten dute, edo, bai. Oina enpresen, selekzio galorrean eta ez, beti aipatzen da talentu falta ez, eta askotan lehen enpresek hautatzen zuten jendea, eta oina geroz da gehiago entzuten da, jendeak o langileek hautatzen dituztela enpresak, ez? Hori futbolean ikusi ez du? Eta azkenean nola bihurtu zure taldea edo zure proiektua erakargarri kanpoko beste futbolari batentzako, igual a priori nik uste Eibar hortan bai izan dela pixka bat, ez? Jendeari aukera bat emateko modu bezala edo proiektu hori erakargarri egiteko garaian edo? Klubetan guk aukeratzen dugu norrekarri eta hori da, ez behar badak atletiken ezberdina izango da, beste filosofia badalako, arrobi badalako, baina normalean klubetan hautatu egiten ditugu jokalariak eta ekarri, ez? Beste gauza bada, esaten dizudan bezala, euskal taldeetan eta hori, txikitatik daude oso markatuta nora nahi duten joan, hor beste zeo zer dago, ez? Zu atletikeko jokalaria izan nahi duzu, edo realean, edo... Baina gero bestea mugitzen da oso merkatu bat bezala.
paketeak bezala, askotan, ez? Orain eduki dugu urtarrileko hilabete bat saltzeko, ekartzeko, merkantzia balitz bezala mugitzen dira, ez? Askotan, representante pila bat daude, pila bat, eta hor jokatzen da pizkat merkatu horretan, hau erosi, hau saldu, eta daukasun diruarekin mugitu. Ez zaizue gertatu dirua eduki arren edo prezio jakin bat eskaini arren, norbaitek zuengana etorri nahi ez izatea adibidez. Bai, bueno, gero jokalari onaren atzetik talde asko egoten dira normalean, eta hor, faktore asko dago, ez? Normalean ekonomikoak asko markatzen du, baina guri tokatu izan zaigu, lehen egon gara komentatzen, hain dela urte asko, Eibarren lehenengo mailan, lehenengo igo ginenean, jokalari asko, naizta gure etorri, gurera, baina ez zuten nahi etorri, euren emazteak, gero ez zutelako nahi bizi Eibarren. Derrigortu egiten genuen jendea Eibarren bizitzera, eta jende asko ez zuen nahi beste aukera hobe bat, naizta ekonomikoki hainona izan, bigarren mailan gelditzen ziren Eibarrera ez etortzeagatik. Igual batzuk edo arrazoi ekonomikoak beti ez dira, non biziko zaren, ze talde daukasun, nordan entrenatzailea, badaude, ez? Arau hori malgutu da, adibidez Eibarren bizi beharra, eta hori dana malgutuko zen. Bai, bueno, oin Donostin bizi da batzuk, Bilbon bizi dira batzuk, igual bat amatek nahi du Eibarren bizi, Eibarren oso ondo bizi itzen dabe bai, baina, bueno, gehienak jotzen dute hiri handiagoetara, ez? Gehienak, ez kanpotarrak direlako gehienak, eta hori, eta, bueno. Egun anonimoagoak izateko. Edo anonimoagoak izateko, nire ustez hori oso garrantzitsua da bai, anonimoa izatea da gauza bat asko gustatzen zaiguna, edo gehiena gustatzen zaiguna, ezaguna garen hori, eta anonimatoa oso ondo baloratuta dago bai. Aixer, ez dakit zerbait galdera nahi zenun. Gazteak erantzun nahiko nioke, edo esan nahi nahiko nioke berriro ere, konpromisoa aipatu da, ez? Hemen gaude ekonomian, enpresa munduan gabiltzanok, ez? Eta hartu ezagun futbol taldea enpresa munduan, ez? Nola kudeatzen da gaur egungo gazteriarekin, gaurko jokalari gazte horiekin, ez? Konpromisoa, talderekiko konpromisoaren gaia, adibidez. Bere garaian, aipatzen zen, talderekiko konpromisoa, jokalari batek bere aita, bere ama egun horretan bertan hil, eta jokatu, ez? Gaur egun, askoz ohikoagoa da, aita bihurtudan batek, esatea, nire semea edo nire alaba jaiotzen ikusi nahi dut, eta nire bikoteekin nago nahi dut, partidu bat edo bi galduko ditu, ez? Nola gustatzen dira, jokalari bakoitzaren bizitza pertsonala eta taldeko konpromiso hori, ez? A ber, kasu ezberdinak daude, baina nire ustez jokalariak ikusi behar du zer dagoen, ez? Zu ailegatzen zara leku batera eta da ikastolara joaten ginen bezala, ez? Zu sartzen zara leku baten, eta lehenengo ikusten duzu zer dagoen. Begiratzen duzu, beste zer egiten duten, irakaslea ikusten duzu, nolakoa dan irakaslea. Zer egiten du, zer esaten du, nola jokatzen du, eta zuko horren arabera zoaz ikusten, eta esatezu, ni honekin noa. Gaur nire aita hilda, baina jokatzera nator. Hauek behar naute, irakasle honek edo entrenadore honek, nik honegatik ematen dut dena, eta gaur etorriko naiz. Ikusten dudalako ambientean, ikusten ditudalako gestoak, ikusten dudalako balore batzuk daudela talde horretan, eta ni horiekin noa, muerte, ez? Eta ez badut ikusten, naiz hainbeste konprometitzen, ez? Orduan, oso importantea da leku batera ailegatzen zarenean ikustea zer dagoen, nola jokatzen duten lehendik daudenak, eta danari ez dakit gertatzen zaizuen zuei, baina ikastolara joaten ginenean, ze asignaturatan egoten ginen gustorago, ze asignatura gustatzen zitzaigun gehiena. Irakasle majoena, edo irakaslerik legalena, edo zegoena, eta ja asignatura horrekin, niri gustatzen zitzaidan grekera eta latina. Irakaslea oso nazalako, eta kriston tipo azalako, eta tipo leiala azalako, tipo zintzoa, tipo empatikoa, exigentea zen, baina, eta orduan, zeo zer bazegoen, ni horrekin, boi a muerte. Beste bat, ikusten banuen, alper bat zala, berandu ailegatzen zala, gezurtero bat zala, gauza bat nik nire konpromesoa eman behar banuen, nik esaten nuen, ni tipo honegatik edo talde honengatik ez dut
ez dut esfortzu hau egingo, ez? Eta gaur egun nire ustez gakoa hor da, hor dago, ez? Ikustea zure aldamenekoak ze jarrera duten, zure jefeak ze jarrera duen, edo zure liderrak, zure taldea zergaitik zauden, eta konpromesu hori, uste duzu ere gertatzen zaizuela hori, dan hori, ez? Zaudenean zalantzatan gauza bat egin, edo gauza bat eman, edo gauza bat galdu, nik galdu behar dut gauza bat, baina tipo honi edo talde honi emango diot. Merezi duelako, eta hor dago aldea, irabaztetik galtzera edo konpromesu hori, ez. Uste honik, ez. Oskar. Arba galdera bat esan dezu futbolak eredugarria berez ez dela, eta munduan gauza gutxi dago eredugarriak, baina futbolak historian dago entrenatzaile bat Bill Shankly, ezagutzen Liverpoolekua, eta behin prentsa horreko esan zuen futbola ez dela ia biziko kontu bat, hori baino askoz importanteagoa. Eta jendea barra egiten du, baina zuen bera bizitza ikusten baldin badezu, igual arrazoiatan eman bazaio. Oso familia pobrean jaio zen. Futbolaren kasu asko eman dira, Maradona eta Pelé eta beste bat. Uste eta amarra nahi arreba zeuskala eta etxean komunik ez zutela. Eskoziako herri txiki bat. Gero suerte txarra izan zuen munduko gerrak harrapatu zulako herrian, eta futbolista moduan ezun dauzan dirik egin. Baina, gero esan zuen, enterlatzaile sartuko naiz, Liverpool harrapatu zuen bigarren mailan, lehenengo mailara igo, Liga irabazi eta Europako titulua. Eta nola motibatizu jokalaria, pentsa, zelako teknia geratu zituen, ekipazioa lortu zuen kolorez aldatzea, dena gorria izatea. Esatezulako horrek bildurra emateziela aukariei. Eta lortu zuen Liverpoolen ekipazioa aldatzea. Eta gero, aldageletarako tunelean jarri zuen This is Anfield. Oso esan famosoa, kanpoko bildurra sartzeko, eta bertako izateko kontuz, zuen konpromisoa mundagoen, ez? Gaur eguna, estatua bat daukala, estadio sarreran da jartzen du. Gizon honek jende asko zoriontsu egin zuen. Orduan, lehenengo galderaren aritik, zuek taldeak motibatzen ditzue, baina gizarteak ere bai. Horregatik esposizioa asko zera urtea da. Bai. Erantzukizun hori badaukagu, bai, ez? Bai, polita da, gauzak ondo doazenean oso polita da, ikustezu jendea disfrutatzen, eta hori, gauzak ez doazenean ondo, ikustezu jendea sufritzen, azarratuta, eta batez ere, behitu, zuzentzen dozunean, maite dituzun taldeak askoz ere gogorragoa da. Gauzak ondo doazenean gehiago disfrutatzen dozu, baina gauzak ez doazenean ondo, ez da, imaginatu enpresa bat sortzen dozula zure lagunekin, edo zure familiarekin. Ez da berdina gauzak ez badoaz ondo edo ondo badoaz, edo sortzen badozu, edo lideratzen badozu enpresa bat, profesionalki hor zaude, jarri zaitue jefe bezala, baina, zara langile bat, eta nahi dozu gauzak ondo ateratzea, baina ez daukazu zera hori, ez? Zuk esaten duzun moduan, poz asko pizten ditugu, eta kontrakoa ere bai, ez? Eta askotan, futbolak asko pasio asko mugitzen du, eta hori da, hori hor dago, ez? Gizartea asko pizten du futbolak, bai. Gero, aipatu duzu, Euskaldunon balioak eta batuta nolako diren, gauzak okertzen direnean balioi asko zere batuako dela. Hombre, niri adibidez, atentzio eman zidan, dela 4 urte, 5 euskal talde ginela lehenengo mailan, eta 5 entrenatzaileak euskaldunak, ez? Bai. Norbaitek esango zuen, hori kasualidadea izan zen. Nik ez dituzte kasualidadea izan zenik. Zuk orain begiratzen baldin baduzu Premier Leagueen, dauzkagu Arteta, Emery eta Lopetegi, 3 euskaldunak. Bundesligan Xabi Alonso, Bayer Leverkusenen, eta 4 euskaldunak dira. Kasualidadea izan daiteke Gipuzkoarrak izatea, igual bai. Hori Bilbotik esan behar dago. Esan duzu, naiz eta, komunikatzeko orduan igual euskara duzun erabiltzen, baina euskaldunok gauza egiteko modu berezi bat daukagu. Zezan diet hori arrakastaren dakoa da. Egia da, azkenengo urteetan hor gabiltza, pixkat elitean futbolean, azkenengo hamarkadan, asko euskaldunak garela. Ez dakit askotan galdetzen didate hau, baina bai, hor 10-12 gaude pixkat hor zirkuito horretan, eta 40-50 gaude pixkat hor gutxi gora bera, 10-12 euskaldunak gara, ez? Eta asko da, ez? Ez dakit esaten zergaitik, baina nire ustez oso irakasle onak izan ditugu, oso entrenatzaile onak egon dira,
asko ikasi dugu batzutaz, eta hemen eskolak eta suerte handia izan dugu asko zaindu dela, eta uste dut horregatik atera garela edo ailegatu garela horra batzuk, ez? Baina ez dut uste, nortasunagatik esaten zuzu, ez dut uste, ez dakit. Ez gara oso saltzaileak, ez? Gure burua ez dugu oso ondo saltzen edo gehiegi saltzen, horra ez dut uste horregatik danik, ez? Ez dakit segaitik izango, ez dakit segaitik izango da. Konpromisoaren ildotik, lehen aipatu duzu, eta interesgarri zaituko da, jokalarizek edo langileek, ez, zeinendako edo zeinen gaitzikitzen daren lan edo jokatzen daren, ez? Eta aipatu duzu herria hitza. Uste duzu jokalarizek sentitzen dabela, urtengo jokalarizek adibidez, sentitzen dabela konexin hori Eibarko herriarekin edo euren gaitzik edo eurendako, ez dakit jokatzea, entrenatzea, abastia, ez dakit zematainoko garantzia moten duten eurek, herrisari, ez? Nire ustez bai, baina denbora behar da horretarako. Zu ailegatzen zara leku batera eta Andaluza bazara, eta ailegatzen zara Ibarrera, eta momentuz, lehen esan dizuan bezala, zu sartzen zara eta ber zer dagoenan. Zer ikusten duzu, nola jokatzen duen jendea, gero, bueno, zoaz ikusten, gelditzen zaitue kaletik, segun nola tratatzen zaituen, gero, zoaz ikusten gauzak, eta nire ustez bai daukate zera hori, baina denbora behar da hori hartzeko. Claro, ni joatenaz ez dakin nora, La Coruñara, ni noara eta ez daukatolako sentimentu bat eurekiko. Behar dut denbora, behar ditut harremanak, behar dut ikustea, borrokatuko dut hauen alde, logikoki, profesionala naizelako, baina plus bat behar dut. Eta plus hori nondik ateratzen da, ikusten dudala, jende legala dala, jende, ez dakit, danoa zela batera, ondo portatzen dira nerekin, balore batzuk dituztela, nire ustez balorena niretzat oso importantea dala, ikusten dudanen jende langilea dala, zintzoa, humila, guzti hori ikusten dudanean, dano konprometitzen gara, horrelakoa gara, dano, zuek ere bai, eta zueri suposatzen dut dana beti gertatuko zaizuela hori. Zoaz leku batera eta lehenengo ikusi behar duzu zer dagoen. Konpromesua ez da ateratzen, konpromesua hasten da gauzak txarto doazenean, konpromesua da gauza bat, hitz bat, beti harremanatuta dagoela, zehose galdu behar duzunean edo momentu txarretan eta hori jartzen duzunean hori, da ikusten duzuelako, nik hauengatik egingo dut gehiago. Zortziretan atera behar banaiz, gaur 9etan aterako naiz. Ez jefeak esan didalako, baizik eta hartuko dut beste ordu bete edo beste 2 ordu, hauek merezi dute, egingo dut beraiengatik, eta nire ustez horrek denbora behar du, baina hori barren jendeak hori ikusten du, nire ustez. Kanpotik datozenak, Talde gidaritza dan aldetik, ikusiko zuen, ez dakit antzekotasunik dauden, baina klub bateko gidaritza ikusiko zenuke, zeuk hartzeko moduan? Presidente moduko lan bat edo... Niri gustatzen zait asko egiten dudana eta ikusten dut nire burua horretan. Inoiz nintzateke egongo horrelako kargu baten. Numeroengatik edo... Denagatik, gustatzen zaidalako jokalariekin egotea, gustatzen zait taktika, gustatzen zait metodologia, gustatzen zait zelaian egotea, gustatzen zait igandetan aulkian egotea, gustatzen zait adrenalina, gustatzen despatxo baten traje batekin egotea numeroak egiten. Ez dakit, txarra izango nintzen, zait gustatzen, ez diot ikusten ezer onuragarririk. Ez. Bai, galderaren bat internetetik edo. 5 galdera, jodezu. Liderra jaio ala ikasi egiten da? Ikasi egiten da. Jaiotzez, zuk lehen esan duguna jaiotzez, dan hori ematen digute deserie, danok ekartzen dugu deserie zehozer. Nire ustez, zuk esaten, txikitan, klasean, ikusten da, zuk lider naturalak eta hori, errezagoa da, 5 edo 6 lider natural horiek, 10, 12, 13 urtekin dianak, errezagoa dira horiek ailegatzea, ez dakize, jefe izatera, edo enpresa bat lideratzera, edo proiektu baten sartzera,
Ze berezkoa pizkat badaukazu, bale, baina pizka bat, 115-20-25. Baina gero beste ikasten da, bestea ikasten da, ikasi behar da. Eta jende asko dago, ikasi egiten duena, zuk esan duzuna, ikasi nola komunikatu, hori hasteko. Ikasi lider bat izaten, elkarrizketak eukitzen, transmititzen, proiektuak lideratzen, hori ikasi egiten da. Eta horretarako trebetasunak behar dira. Ez du balio, hau liderra da, trebetasunak behar dira, ikasi behar da, irakurri behar da, eta hori ikasi egiten da. Entrenatu, lider bat egiten da. De serie ekartzazu zeo zer, Osea, ikusten dozuz batzuk, jokalari zarenean, nik oin jokalari, 25 jokalari ditut. Esaten badidazu, hemendik nor izango da entrenadore, edo nor izan daiteke. Esango dizkizu 3-4 izen, eta ez dut faiatuko. Pizkat ikusten dut nortasuna, lidergoa, karisma, ez dakit gauza batzuk ez, baina gero hori ikasi egiten da. Total. Alde psikologikoa garrantzitsua dela irakurri dugu azken aldian, kirol errendimenduan. Besterako diferentzia sortzean du, enpresa mundura nola estrapolatu zenuke osasun mentala? Bueno, eske oin danok dauzkagu psikologoak, klubetan, coachak eta dana, claro, lantzen dugu fisikoa, ez? Elikadura pila bat. Oin zer jaten dugun, zer jate duten jokalariak, elikadura eta baina eske burua da gehien zaindu behar dana. Zailena, zaintzen gainera. Zailena. Eta eske burua espadoa ondo, hankak ez doaz ondo. Zer ez doa ondo. Orduan ja konturatu gara urteekin, lehenengo eduki behar duzuna ondo da burua. Eta jokalari batentzat ez dakizu zenbat garrantzi daukan. Zure bizitzan ez pasaude ondo, atera zaitezu samamesera orain jokatzera eta ez zaude ondo. Arazoak dituzu, etxean, familiarekin, zure neskarekin, ekonomikoak, ez dakize, zure zenide batek gaixotasun bat dauka, nola egingo duzu ondo hori, ez? Burua ez pasaude lasai, ez pasaude motibatuta, ez baduzu ondo lo egin, nola jokatuko zu futbolean, ez? Eta orduan konturatu gara urteekin, oso garrantzitsua dela. Hor igual, salbuespen badago, zuhaitz Gurrutxaga moduko bat, ez? Aitortu du jo nik halako arazoak eukin nion. Ez da asko entzuten, ez jokalarien kasuan, igual, esposizio horrek ere zaildu egiten dulako, ez? Normalean esatea, jo, halako jokalari bat deprimituta dago. Baina zan, pizan lehen mentalidadea ginoi, lehen nola aitortuko zenuen ez haudela ondo, edo gainezka egite dizula egoerak. Zu batera garzara 20 urtekin 55.000 pertsonaren aurrean, baloi bat eduki behar duzu hankatan, irabazi behar duzu bai ala bai, pertsona gara. Eta ez du balio esatea, diru asko irabazten dute, ez dauka zer ikusirik. Osea, diru asko irabazten dute, baina pertsonak dira, eta urduri jartzen dira berdin-berdin, eta momentu txarrak dituzte berdin-berdin, eta orduan hori kudeatzea ezinbestekoa da, eta lehen esaten zu dena, generazioak asko aldatu dira. Lehen nola aitortuko zenuen zu ez haudela ondo, gainera euskalduna gara, ez dakit ez nola esan. Eta gaur egun gero eta gehiago ez da pasatzen ezer esateagatik nago ondo. Ez dut ondo egin, urduri nago, gainezka egiten dit egoerak, etxean arazoak ditut, oso gaizki daramat futbolari profesionala izatea estres pila bat daukadalako, eta gero hori ja pizkat normalizatu da eta eskerrak, ze lehen hori aitortzea, bueno... Azkena. Hori izan azkena, hori izan hil. Bueno, azkena, eske gainera entrenatzaileak esate zizun. Bueno, zuze, no seke, ez dakize, zigortuta, ez dakizu. Clemente ikusten nahi nahi zuen, Javi Clemente ikusten nahi nahi zuen. Ez, baina nola egongo zara deprimituta zu, ez dakize, diru pila tiraztezu, venga, segita, ja, erremente barte, ez dakizu. Eta gaur egun pizkat ikusten dozuz kasuak, eta orduan, jentea zenbat eta kasu gehiago ikusi, bai, hausartzen da pizkat, ni ere, txopolgo nago hemen, Eta hori ona da, azkenean pertsonak gara edo dira edo normala da. Jokalariekin dagoen harremanari buruz
zer moduko harremana izaten da? Zuzendari zorrotzak ala urriak izan aldituzu? Zaila da. Zaila da harreman estu bat eukitzea, egona, edo adibidez, entrenatzailea eta lehendakaria, edo entrenatzaile eta zuzendari teknikoa, azkenean gure gainetik beti dago zuzendari teknikoa, ez? Eta azkenean horrek dira kaleratuko zaituenak. Gaur espada, bihar. Eta bihar espada, hortik gutxira. Oso zaila da kriston harremana eukitzea nik zurekin, nik badakit zuk kaleratuko nauzula. Hurbiltasun hori eukitzea ez da erreza. Hor beti egongo da, pixkat eta gero jakin, gero marroi guztiak izango direla edo zuretzat edo niretzat. Dinot, banandu behar direla pixka bat, orduan zaila da oso harreman ona eukitzea, oso batuta egotea, oso... Hor ez da erreza izaten. Ez da erreza izaten. Hori hola, leku guztietan. Ez jokalari batek ere ikusi dezake pixka entrenatzailea maila hortan, ez? Esatea orain. Logikoki, jokalari baten harremana entrenatzailearekin oso zaila da. Eta entrenatzailearen harremana jokalarekin nik kaleratuko, zu jokalaria bazara nik kaleratuko zaitut. Orain espada datorren urtean. Ni ez naiz izango inoiz zure laguna. Ezin naiteke izan zure laguna inoiz bez. Beste harreman bat eduki behar dugu, baina lagunak ezin gara izan. Nik datorren urtean kaleratuko zaitut, edo hemendik 2 urteetara. Jokalariei lehen bilera zer esaten diezu? Zer nahi izaten duzu transmititu? Nire nahiz hitz, hola, egia, nik hitz egiten dudanean saiatzen naiz, ahalik eta zintzoen izaten, eta ni izaten, ez? Ni garrantzia ematen du, nire defektuekin, eta hori. Eta pixkat, ez dudanean hori lortzen da, gehien bat, ez naizenean ondo sentitzen, ez? Ez naizenean ni izan. Hori da pixkat mina ematen didana, edo hori baina bestela, zer esango diet, gauza arruntak ez dira. Ez gara gehienak nire ustez euskaldunak ere ez gara diskurso handitako pertsonak, ez? Ez gara janzteko asko gure diskurtsoa ere, ez? Zu behintzat badaukazu jokalari esperientzia hori, ez? Beraiekin empatizatzeko garaian igual hori lagungarria ere izango da, ez? Zer ez duen entzun nahi jokalari batek, edo zegoeratan behar duen kariño pizka bat, edo nire ustez laguntzen du jokalari izanak, urte askotan nola izan nintzen jokalari, pizkat laguntzen du. Ez dana, baina, bueno, baliagarria da. Enpresa baten lehenengo beti ikasi bazara, langile izan bazara, joan zara gora, eta gero jefea bazara, empatia bat badaukazu, badakizu nola sentitzen da horbean dagoena. Zer laguntzen du dinonik, ez? Gero azkena, kirol psikologa gisa, profesional honen presentzia taldean, individualki entrenatzaileaz, edo zein da duen balore lanketa Eibarren kasuan, o izatuzun beste ekipotan. Egon behar dala aldabelan? Guk psikologorik ez daukagu, coacha dekogu, coach bat dekogu. Eta coacha sartzen danean ni ez nahi sartzen, ni naiz egoten. Zergaitik, uste dudalako jokalariak askoz ere libreagoak direla, eduki behar dutela esparru bat eurak beraien artean hitz egiteko, ni egon gabe. Askoz ere libreagoak dira. Coacharekin. Bai, izaten ditugu bilerak, eta, pixkat talde harreman hori, talde lan hori, egiten dituzte askotan dira jokoak, askotan dira beste gauza batzuk, talde nortasun hori, eta eurak hitz egiten dute, euren arazoetaz, uste dut da gertutasun bat, ez danak hobeto elkar ezagutzeko, eta lan hori asko egiten da gaur egun, asko egiten dugu guk, eta ni normalean ez naiz egoten. Ez naiz egoten, ze uste dut beraiek lasaiago egongo direla gauzak kontatzeko, gauzak esateko entrenatzailea ez badagoan, ez? Eta orduan, eta gero, coachari inoiz ez diot galdetzen, ulertzezu, ez diot, honek zesan du, beste eremu bat. Ez. Beraien tokia da, eta behar dute bai, pixkat bota, nola sentitzen dira, nola hobetu dezakegu, nola tal, eta hortik uste dut interesgarria dela psikologo baten lana edo coacharen lana, edo gero banakako lana egitea baita ere, ez? Jokalari batek arazo bat badauka ez da nigana etorriko. Tipo bat txarto badago taldean ez da nigana etorriko laguntza eske.
azkena etorriko dana da jefearena, ez? Joango da beste pertsona bat behar da bai, zure penak kontatzeko, eta hori eta tipo hori ezin daiteke izan jefea, nik. Oso ondo, bai, beste galdera bat? Azken galdera da lapurra biltzeko. Aipatu dugu liderraren papela oso garrantzitsua dela eta komunikazioa bai oso garrantzitsua dela. Eta bietan, portzentai batean berezko gauza bat dela, baina beste bat ikasitakoa. Eta horrekin batera lotuta, hutsuneak bete behar direla esan duzu. Eta zuk, zer hobetuko zenuke entrenatzailearen papelean? Ze hutsune ikusten duzu daukazu zela edo? Jo, ni pila bat. Pila bat. Komunikazioan esaten duzu edo beste esparru. Ez guk mila gauzatan trebatu behar gara, dinot, metodologian, taktikan, psikologian, gauza pila baten izan behar gara onak, eta zaila da ona izatea danatan, edo gauza batzutan uste dut hobea naizela beste batzutan baino. Baina komunikazio aldetik, pila bat, hobetu behar dut. Beitu, askotan lagun bat daukat horretan oso aditua dana eta esaten dit. Ikusten hauen azketan asko agertzen gara telebistan, eta niri esaten dit. Ez mugitu hainbeste. Nagoenean elkarrizketetan, beti nau holan, ez? Holan. Eta ez duzu seguridaderik ematen. Egon geldi, eta begiratu, eta gero ez begiratu bera, zenik askotan hitz egiten dut eta begiratzen dut bera. Orduan, esate dit, begiratu gora eta geldi egon. Ez egon dantzan, holan, eta ni beti egoten naiz holan. Eta gogoratzen ez, justu azten naizenean entrevistak eta hori, beti gogoratzen du nire laguna. Eta gero begiratu WhatsAppean beti esate dit, ez mugitu hainbeste, ez mugitu. Hori, gauza batzuk, hobetu behar direnak, ikasi behar direnak, ez? Hori ez ara jaiotzen, edo talde baten aurrean hitz egiten, ni gaur goizean sartu naiz, ez? Eta nituen, 25 jokalariak. Claro, pixkat arreta pizteko edo eurak konbentzitzeko, eurak motibatzeko, segun ez bakarrik zer esaten dudan, baizik eta nola esaten dudan oso garrantzitsua da. Eta hori, nik ez dut jakin, edo nik hori ikasi egin dut, edo kursoak egin ditut, edo coaching ikasi dut, edo psikologia ikasi dut, nik ez nekien hori. Edo, igual nekien, edo pentsatuta, baina gero konturatzen naiz, nik igual zuri gauza bat nahi dut esan, baina zuk beste gauza bat hartzen duzu, ulertzen duzu. Nik igual nahi dut hemen pentsatu dut, nik oso ondo azaldu dudala, baina gero zu zoaz etxera eta esaten duzu. Gaizka ez dakize, no seketan. Orduan, interesatzen zait asko, jakitea zuk ze pentsatzen duzu nire komunikazioaz eta hori. Eta gauza, eskuak nola jarri, nola egon eserita, horrela bazaude, bazaude komunikatzen, ez? Ala defensiba zaudela, gauza horiek ikasi egin behar da, eta nik daukat hobetzeko, dana daukat hobetzeko. Entrenatzaile moduan, zein izan da zure momenturik gozoena? Gozoena? Ez dut harremanatzen asko, ez dut bat ere gero eta gutxiago harremanatzen dut irabaztea edo tituloak edo igoerak harremanatzea momentu honekin. Eta galtzea edo leku batetik kaleratua izatea momentu txarrekin. Dana uste dela ikasketa bat, momentu txarrak izaten ditut eta onak, segun nire taldeak irabazten duen edo ez. Baina gero konturatzen da, nire dependentzia horrekiko ez dela hain handia. Orduan, izan ditut oso momentu onak, gauzak oso jodiduta egon naizenean, edo izan ditut oso momentu onak, ikiditu dalako bizipen batzuk, bakarrik hor egondaen la mierda esaten dena, bizitzen direnak, eta oso aberasgarriak eta egin nautenak, entrenadore hobea, pertsona hobea, orduan horrek baloratzen ditut, eta igual momentu honenak Ibarrekin bi ascenso eduki genituen, ez? Jendeak esatik, horrek dira momentu honenak, igual momentu horiek ere batzutan ikusi nuen, gauza batzuk, ez dut harremanatzen garaipena, azken emaitza, nire evoluzio pertsonalarekin, edo nire bizipenekin, edo posik egotearekin, ez? Eta gero eta gutxiago gainera. Arrakasta da gauza oso efemeroa eta oso faltsua, esango genuke, ez? Eta konturatzen zara urteekin, ez? Futbolean gaur egun,
18-20 urterekin enbeste irabaztea edo horrelako presio eta ospea nola osatzen duten edo ikusteko, zuk uste duzu futbol talde baten arreta berezia jarri beharko litzaiokeela horrelako gazte bati edo horrelako futbolariei? Total. Baina hori oso garrantzitsua da. Zu pentsa, bazaude talde profesional baten 18 urtekin, daukazu kotxazo bat, kobratzen duzu zure aitare, baino, bueno, ez dakit, segun non zauden, baina profesionala bazara eta lehenengo mailan bazaude, zu ikuste duzu zure aita doalera lanera hor, ez dakit nora, eta zu kobratzen duzu bera, baino hori, ez da broma bat, nola kudeatu guzti hori, ez? Eta, igual, erostezu kriston kotxe bat, ez dakit ze, bizi zara ez dakit non, guzti hori kudeatzea ez da garrantzitsua, baizik eta da garrantzitsuena. Eta horretarako, jende gurasoak asko markatzen dute, lagunak, familiak, eta gero horretarako jende asko dago jarrita. Adibidez, Atletiken jende asko dago, Realean, lehenengo mailako Eibarren, talde profesionaletan jendea horretarako jarrita dago, ez? Laguntzeko... Ez da beti egartzen, hori ez. Ez da beti egartzen, ez. Baina beitu, esango dizut, eta da gauza bakarra esango dudana, zer lehen esan dut ez garela eredugarriak, eta bueno, ja behin hori esan da, nahiko ertera erreza da futbolariekin sartzea bai, Osea, nahiko estereotipo daude futbolariak, ez dauzkate ikasketak, ez dira listoak, ez dira ez dakize, ez aie zer inporta, nik jende asko ezagutzen dut, idazleak ezagutzen ditut, bertsolariak, enpresako jefe oso importanteak, denetarik ezagutzen dut, futbolariak ezagutzen dut, eta esate dizut, denetarik dagoela leku guztietan, eta nik ezagutzen ditudan tiporik legalenak, humilenak, langilenak eta maitakorrenak futbolean aurkitu ditu dela bebai. Eta oso jente pasada badagoela, jente interesgarria futbolaren barruan. Beste batzuk, ez, logikoki, baina suposatzen dut medikuak ere berdin edo antzera, edo arkitektoak, edo... Beak aipatu duna, gero gaztetasun horrekin, olako egoera bat kudeatzea, hori mediku bati ez zaio inoiz pasako. Ez dela berdina 18 urte eukie, 38 edo olako... Dirua eta ospea, ospea ezaguna izatea eta dirua dira bide lagun pizkat arriskutsuak dira, bide lagun arriskutsuak dira. Da adin hortan, ez nik beste alor baten, ez, itziarrituño bat ikuste duzu, adin bateko emakumea da, eta gertatu zaizu arrakasta eta zera, baina ez da iguala hori 15 urtekin gertatu. Ez, logikoki, 18 urtekin danok egin doguz gauzak, eta logikoki dirua daukasunean, eta gainera ezaguna zarenean eta ospea zaurenean, eta ospea daukasunean, eta pizkat oraindik ez zaudela eginda, ez? Gainera mutilen kasuan uste dut neskekin konparatuta, ez nik ikusten dut nire burua 18 urtekin, eta nire klaseko neskak 18 urtekin, askoz ere helduagoak ziren eurak gu baino, bueno. Zago ginen pipiolo batzuk. Eta mutilen kasuan, oraindik ere heldutasun falta hori 18 urtekin, 19 urtekin, nire kasuan adibidez, oso nabarmena zen, ez? Oso ondo. Bueno, nik uste hemen utziko dugula, benetan eskertu nahi dizuet guztiei, hain parte hartzaile agertu zarelako, baina bereziki zuri, Gaizka, eskaini diguzun denboragatik, ze denbora urrea da, benetan. Bueno, eskerrik asko zueri, ona etorri naizen, jakin zazue baita ere, etorri naizen arrazoi ia bakarra, izan da, hau euskeraz dalako, eta horrelako leku baten, horrelako gauza bat euskeraz antolatzea, niri asko gustatzen zait, eta Bilbon eta euskeraz izatea izan da arrazoi nagusia edo bakarra hemen nagoela, eta gainera oso pozik eta oso gustora egon naiz, eta eskertzen dizuet gonbidapena benetan. Oso ondo, mila esker, txalo batzuk,